Astero izaten ditugu lasterketak eskolate artekoak korritzen dutenak, Anpo, Limusin eta Andoaingo taldekoak daneakin batera. Eta gaurkoan, anoetan, ikastolako edo herriko neskamutilek parte hartu dute. Eskola mailakoai udaletxeak antolatzen die lasterketa hau. Oriako txirrindulari eskolak antolatzen du, baina parte hartzen dute anoetako gazteak. Eta asteroko lasterketak osatzen ditugu, eta hementxe, egur batean. Anoetako herrin kaletartean kilometro inguruko zirkuito bat dago, aldapatxo txiki batzukin, eta adina parte hartzen dutenak 10 eta 14 urte bitarteko neskamutilak dira. Lasterketa oso politia, lehen herriko partaidekin oso politia hon da, ez dira askotan bizikletan ibiltzen dian jendea, baina oso lasterketa polita hon da, eta Benjamin eta Alemin mailako lasterketak oso biziak izan dira, eta guain infantil mailako hau ziztu bide izian dihoazte, karrera hausten hasi da, eta animoak ematen denei. Ondo, nekatuta baino ondo, pozik. Gorra eta, esfortzukin azkenen ondo bukatzea. Normalen 5 buelta izateie, baino kontrarreloj Gipuzkoako txapelketa auki genunetikan 6 buelta iteiteu, gehiago praktikatzeko. Luzego aitea. Oso gorra. Aldapa gora itea gorra normalen. Helburu, alda nobeto nahitea eta saiatzea. Ondo joan zaigu eta hasierako bultak fortea hasikeu, eta geho hankak eta pixka mine, baina eharki. Ondo, beho ezela, han egon geha guztua, han aguantatzen, alde hona indeu. Ondo, ziera fuerte hasi eta gero nekatuta, bukatu. 6 bulta, eta azkenen regulatu dena azkenen, eta bukaeran. Gure helburua aurten, nire helburua aurten ez erortza da, eta goengoz ondo goaz, eta eharki, bai. Lortuet, aurten aguantatu, nola berria nahi zen, aguantatu eta ez da, alda nahin. Gorra, baina ondo. Hasieran, nahiko gorra, baina geho japizkat errekuperatzen da, nahiko ondo bukaran. Indi jau 12 bulta, ibilbidea kilometro baten inguru, eta aldapa batzukin dagoela. Ondo pasatzea, así que bai. Lehenengo bosta nola bukatzea, eta lortu dut.